Manifestazio honen leloa da hurbildu bakera eta gure eritziz ezinbestekoa da hain zuzen ere bakera hurbiltzea eta horretarako guztiok urratzak ematea. Iraganeko jarrerak alboratu behar dira eta salbuesko legeak alboratu behar dira. Zentsu horretan ezinbestekoa jotzen dugu euskal preso guztien eskubideak errespetatzea. Uste dugu Euskal Herrian aro berri bat hasi dela. Orain urtebete izan zen Aieteko Nazioarteko Konferentzia eta beraz urtebete igaro izan da etak erabakiura hartu zuenetik. Hala ere, bai Espainia eta bai Frantziako estatuek ohiko jokamoldekin jarraitzen dute. Batetik, espetzetan betiko eskubide urraketa etengabea burutzen dute. Bestetik, oraindik ere entzun behar ditugu lege kanporatze mehatzuak. Eta azkenik eta garrantzitsu hain zuzen ere egunotan ikusi dugun atxiloketa ogok maktinena. Baina urtebete ez da alperrik pasa. Urtebete honetan hainbat gauza gertatu izan dira. Batetik ikusi dugu aipatu atxiloketaren arira indar guztiak baldu egin, batu egin direla eta erabateko eta ahobeteko erantzuna eman izan diotela indar politikoek ipar Euskal Herrian, Frantziako eta Espainiako gobernuei. Bestetik ikusten dugu orokorrean Euskal Herrian gero eta zabalagoa dela konponbide demokratikoaren aldeko gehiengoa. Hau da, elkarrizketa eta akordioa aldarrekatzen ari da Euskal Gizartea. Eta bestetik ikusten dugu presoen eskubidei dagokienean aldarrekapena transversala dela. Hau da, gero eta zabaldago dago eta erabatekoa da. Gizartearen er eredu eta arlo guztietara edatzen dena. Honen aurrean zer egiten dute estatuek, entzungor ger segitzen dute entzungor daude aldarrikapen honi. Horregatik, uste dugu ezinbestekoa dela kalera ateratzea. Eta presoi dagozkien eskubideen errespetua ezigitzea. Aldorretatik, larun bat honetan, arratzaldeko iruterdietan, bai honan, urrezko aukera izango dugu, aukera bikaina parte hartzeko eskubide hauen alde. Beraz, gure deialdia egin nahi diegu herritarrei manifestazio horretan masiboki parte hartu dezaten.